2000 urtean, kotxeek egan egingo zutela zioten, baina ez dute egan egiten, errepidetan dabiltza, eta gainera, inoiz baino kutsadura handiagoa sortzen. Zergatik ez dugu beste garraiabide batera biltzen? Adibidez, bizikleta. Hori da Milukik eta Enekok egingo dutena, baina ez pentsa, Oiartzungo bidegorria egingo dutenik. Ez, munduaren itzulia egingo dute. Zerez, eta tandenez, eta gaina 10 urtez. Armstrong, kontuz. Bueno, alde batetik bada mundua ezagutzea eta, bueno, baita mundua ekarri nahi dugu Euskal Herrira, eta erakustea nolakoa den. Bueno, ja Miluk eta biok bidaia egingo dugu helburu horrekin ezagutzea, baina baita ere ekartzea. Horregatik eramango dugu argazki makina, bideo makina eta erreportaiak egingo ditugu. Trukoa badauka, baina oso erreza da, eta, suposatu, hasieran bai, kontuz ibili behar zara, baina ez da oso zaila eta oso divertigarria da. Miluki, bai, buruan joko nago, bai. Bueno, se puede levantar las piernas y delante pedale. ¡Harry! ¡Tienes las manos heladas! Alde batetik nik uste dut ondo hartzen dute, zeren badakite oso gustora gabiltzala, ez da horren da. Eta, bai, alde batetik suposatu familia, penaz, eta, batez ere amona badago, zaitu berriz ikusiko, baina, ziur baietz, eta, gurasoak adibidez, etorriko dira gu ikustera, leku batzuetara. Dos tipos afortunados se pasarán unos meses yendo a todas partes con esas chicas. Hemen barruan eramango dugu kanpin denda, eta, horrela oso autonomoak dira, eta hori oso ederra da. Suposatu, hau parke bat da, baina, basoa balitz, hemen akanpatu eta hori zoragarria da. No tenemos dinero para volver a casa, no tenemos dinero para comer y tampoco tenemos dinero para dormir. Hori izan da zaiena, ez da erreza. Baina, gure proiektuan uste dut oso ederra dela. Orain arte, inork ez du munduko bira eginola tanden batean, munduan, gu lehenak izango gara. Hartu dugu munduko mapa eta, egin dugu, hola bidai bat, ezta? Bidai honetan zer da interesgarria, hori ikusiko dugu. Gasteizen hasi eta Madril, Argentina, Antartika, Chile, Pazko uhartea, Shanghai, India, Iran, Turkia, eta berriz ere, Euskal Herrira. Mundua gerturatzen proiektu honek helburu nagusia du. Etxean dagoen edonork, web, telebista edo liburu bidez mundu zabala ezagutzeko aukera izan dezala. Web horria ere eguneratzen joango da eskoletan gazte geografia modu jostagarri batean ikas dezaten. Hori bakoitzak bizikleta denok daukagu, orduan, oportunitate hori mundua ezagutzeko, gure bidez. Baina, gure bidea hartu dezake baita. Escoger la bici y pedalear, ¿no? Sí que la gente comenta, pero difícil no es coger una bici, montárselo y lanzar al mundo. Al final es cuestión de planteárselo hacer, ¿no? Bai, gutxienez guretzat arrakasta izango duela. Hori dudarik ez, zeren hau da gustatzen zaiguna, gustora egiten dugu, ez dakigu noraino helduko da gure proiektua, baina gu oso gustora egiten dugu, orduan bestea, hortik aurrera. ¿Qué estás haciendo? Así parece que corra a una velocidad increíble, Harry. Naciones Unidasekin hitz egin dugu eta azkenien baita egingo dugu oso proiektu ederra haiekin eta eramango dugu edo zabalduko dugu haien posturak eta UNICEFekin baita hitz egin dugu eta eramango dugu bion izena eta haien lana zabalduko dugu eta guretzat hori oso importantia da baita ere bai. Uste dugu gure proiektua, gure bidaia baita badala zubi bat, ezta?
Eta, bueno, batzen duela gure mundua eta kanpoan dagoen mundua. Ez dakit, bidai solidario baten. Bikote baten amets eroa, bagian, reality show berria. Baina benetan, ni ere joango nintzateke. Ala, mucha mierda! Ez, oian turkiko entzada. Agur.